8 urte eta gero, orain 2 urte, bilduk aurkezteko aukera eduki zuen udalean, eta hor gaude, aurreko kudeaketa guzti hori aldatzeko asmoarekin, eta esan genuen, aurkeztu ginenean, gure eleloa zen Errixe udaletxea, ze urte askotan Errixe udaletxetik kanpo egon dalako. Parte hartzen dute Ferminen esperientzia honetan, beste gauza askogatik, pentsatzen dugulako, holako esperientziak, desobedientzia esperientziak eta ezagutu behar direla, bide horiek lantzea importante izango dalako gure etorkizunean ere. Eta parte hartzen dut, betidanik izan nazelako Ferminen kortatu jotzen zuenetik Ferminen fansa. Eta horregatik parte hartzen dut bai esperientzia honetan.